Ametsai buruz, hemen jarraituko duen biria ezbernia dia, minio denak inkontzientekin zerikusi hautena, bat da gestaltek planteatzen duen biria, non ametseko elementu guztiak zuzan, hasiera batin. Bestia da Gaile Delaney psikologa amerikarrak planteatzen duena, da martziarrakin elkarrizketa eukitzia. Eta hola jongoa, bire ezberdinak lantzen, zein da kontua ametsetan orokorrin, ametsetan inkontzientia zukin elkarrizketatu nahin, edo zuri zehoz esan nahin, aidela ulertuko dugu. Badia ametsak errepikakorrak, badia ametsak premonitorik edo etorkizunan iragarlik dinak, amets mota ezberdina daude, bine orokorrin izango da zure inkontzientia zuri mezu bat ematen, eta errepikakorra bada, ez zu ulertu mezua. Ametsa errepikakorra dutuna jakintzala, mezu ez dela ulertzen. Eta inkontzientea behakin nahi da, eta berriro, eta errepikatzatik ez du ulertuko. Nahikoa du, bestelako teknika batzuk erabiltzea, edo bestelako bide batzuk bere inkontzientekin harremanetan jartzeko. Eta zein da planteatuko den biretako bat. Gestaltak planteatzeuna edo Nikolai jautena. Zein da? Ametsa jakin orokorrin azkeneko tako informazioa, erabat aldatzen nahi da, zientzia erabat deskubritzen nahi da gauza berriak, edo onartzen nahi da, ez da nola esan, eta leheno rem edo begian mugimendu azkarra genakan momentu hortan iken omen genuen ametsa, hasi ametsak apuntatzen, eta ikusiko zute hori egia denaz, zakurran putza. Oan konturatu dian omatia, ongitorria mundura. Planteatzen dena da, ametseta iristeko, bat, gabo ez lota joten zarin, begiak itxi, eta halako arazoa edo dakazun zalantza horrekin bueltaka ibilia. Halako arazout, ez dakit zeinen soluzioa, edo ez naziritxio handikan, edo ez dakit zeinekin asmatu, ez dakit zein izangoen erantzun zuzena ez korrektua gizarte honeko onartuko una, ez da hori bilatzen dena, Bilatzen dena da, zuzena, justua dena, dauden parte guztiekiko, zuzena zure zorionin launduko dizuna, zuri garatzen launduko dizuna, zuzena alde hortatikan. Beste aldia euneko 2 edo euneko 5 horrek markatzen eta horrekin dimeta ez du ezer jakin nahi. Zein da, zer da gertatuko dena, batetikan zure doble kuantikuak, zukin harremanetan jartzen denin gauez, hain jun soluziuk edo bilatzen saiatuko da, hoi da, inkontzientia zukin harremanetan jartzia. Doble kuantikuri buruz jakin nahi duna, Jean-Pierre Garnier Mallet edo Lucille behitu, eta ikerkuntza pila bat daude, bire oso bado, berez, funtsa hau da, begiak itxik gau ez goten zanin, eta zure barruan, hoi bizitu zure urak informazioa hartuko du, eta zure doble kuantikoi zure gana etortzen denin, energia hoi, ulertuko du nolabait zeren bila zabiltzan. Eta eman ingoizu, edo ekarri ingoizu, edo eskuratu ingoizu. Izan jake gauin bertan, urrengo 40 tarte bat edo hartzen omen du. Hoi, bide bat. Beste bide bat, ametsa lantzeko, gauez ametsa ginen jogunin, Angeles Martinen arabera, nik irakurri duten ametsaldi buru potentenetakoa, gestalte biria lantzen duna, Fritz Perlsez aparte, gazteleraz xantzagun, hemen Madrideko emakume bat, non arekiten duen kojinak egiten du, bere liburun aipatzen duna da, bost amets oitatik, orokorrin itxuzu bost amets oitatik, 2 ingot juzula, dakazun zalantza horrekin, edo azkena eamak entzun gauza horrekin. Orduan, jakin bostetatik 2 gutxinez horren inguruko badia, nizarake, beldurrezko pelikula bat ikusten batzu, ikusiko zu, ametsak, zeri buruzko din. Eta eraberin, zure alde erabili nahi baldin bazu, zure zalantza edo jakin nahizun horrei buruzko informazio eskatu ametsei, ze azkenin da inkontzientia zukin harremanetan jartzen. Zu ametsetan etza kontziente, zure inkontzientia erabat kontziente da, zure garuna inoiz lan gehiago egin nahi da. Ingo genukena da, 5 ametsak edo oroitzen juzu noik, aukera dakazu onduan libreta bat edo jarri, edo kuadernatxo bat, arkatzakin, eta gauez esnatzen zanin begiak itxiakin, konturatzen za esnatu zala, ostra, zerra, abai, ametsak noz, hartu, eta ametsa, lau pintzela da, zatu, lau detaile jarri, diozu egunez,
irakurrita oroitzeko ametsei buruz. Salako bat baldin mazabiltza mendilean eta hotza iten bago eta lasai baldin mazaude, jarri, mendila, hotza, lasai. Horrekin bakarra etorriko zaizu. Bai? Raia batin, arkatza hor jarri eta urrengo ametsa ernion. Kuadernua gertu eta hola iritsiko za, saiatzen baza, gaueko amets guztitaz oroitzea, zure arazo pila bat edo zalantza pila bat argitzea, eta kuaderno osoak betetzea ametsakin. Eta gero oso kuriosua da, kuadernoik hartu handikan 2 hilabetea, ametsa irakurri eta ametsak aginan beste mezu badu orduan zutzat. Ze zu garatu intza, zu beste bat za. Eta handik 5 urtetaz esanik ez. Bueno, eta beste bide bat gestalten aipatu dutena bada hartu 5 ametsak eta suposatu etzala oroitzen. Hau gertatzen da batzutan ametsataz ez gala oroitzen. Jarko genuke hola, kolore ezberdinak, bai? 5 mina hori daude, ikusten zute. Eta, suposatu ni nazela ez nazena oroitzen ametsetaz, bai? Eta nik aukeratuko nuke, kolore zuia, kolore berdia eta urdina. Bueno, eta nola ingo nuke? Zurila, berdia eta urdina. Bideoa gehiagiz luzatzeko, nire zaizki bat gustatzen bideo luziak. Beste batin jarrikot.